Beranduegi. Gorka, utzi bolia, mesedez. Ui, ia harrapatu duzu, Laster Atletikeko atezaina izateko moduan. Ongi etorri beranduegira, alderdi politiko berri bat jaio da Euskal Herrian. Bai? Zein? Bona, zein, sortu. Sortu 2011ko otsailean jaio zen. Baina ia bere ala legezkan utzi zuten. Baina iazko ekainean legeztatu zuten. Ongi etorri beranduegira, sortuk lehen kongresua egin du. Egia esan, ganora handirik gabe hasi da sorturen ibilbidea. Lehen kongresua izan da asteburukoa eta idazkari nagusia etzen joan. Aizu, errespetu pixka bat, gartzelan dago. Ja? Basan garaia berriz ere ezker abertzaleak bere alderdia eukitzeko. Bai, Bildu, Amaiur eta hauek hor daude. Hor bakigu noka agintzen duen, hor hilda markatzen dutenak, eta... Eta alternatiba, batez ere alternatiba. Bai. Egunkaria itxi zutenetik 10 urte pasa direla gogoratzeko ekitaldia egin zuten joan den otsailaren 20an. Inigo Urkulluk kritikak jaso ditu ez zuelako hoietan parte hartu. Horien ordez, Espainiako Felipe Printzearekin egon zen Nafarroako Unibertsitateko ekitaldi batean. Basan nahi esatea, egunkariarena garrantzitsua izan zen, baina Urkullu ere jotak aritu zen euskararen defentsan. Hau bai? Bai, Printzeari irakasten, begira. Jaur jardunaldi hauetarako bihotzez nere desioerik onenak opa dizuet. Jode, jarri ezatela tipo hau errege ja, independentzia 5 minutuan emango digute. Zergatik, euskara bihotzean daramalako? Bai, horregatik. Bilera egin dute Egik eta Gazte Zuguak. Jarraikola baina asko zobea dago. Bai. EAJko eta ezker abertzaleko gaztek puntu komunak aurkitu dituzte Euskal Herriaren buru jabetzaren alorrean. Hala da, Egik adierazi du usteko bere esku jabetza kontu guztiak. Zaldi haragiaren eskandalua Europa osora zabaldu da eta Euskal Herria ere ukitu du. Nafarroa bereko Lurberri kooperatiba zaldi haragia behiarena balitz bezala saltzen zuen sarearen barruan kokatu dute. Mundu guztia ari da gai honi buruz hizketan. Hau ona da. Aita, poni bat nahi dut. Tori Lurberriko txuleta hau eta iso. Ona! Ei, oa pikutara! Eta irizak gertatzen zai. Ire txistea, iraingarria duk. Bai? Bai, gure lepotik barrezaritzea etzaidak batere barregarria iruditzen. Broma batek, motel. Abai, txiste bat, ea hau zer iruditzen. Zergatik izutzen dira beltzak diarrea daukatenean. Zergatik? Urtzen ari direla pentsatzen dutelako. Ei, hori bai dela iraingarria. Bai, zertan abiltxo? Ei, txiste bat da. Bai, baina rasista da. Bai, eta zaldi haragiaren broma ez edo? Desberdina da. Bai, zertan? Eta jakin liteke zergatik ez duan tragorik edaten? IGDBH-en ikasi duk, ezta? Zaldi bat dauk, ezin diat basorik hartu. Eta zergatik hago hemen. Eta irize importazaik, babua. Geldi, gaizki hasi gaitu. Oh, bai ez uste? Barkatu, bai? Bale, barkaik ere. Aizu, nitxe manaiz eta hau txomin. Ricardo Gatzagatxe barria. Otsaileko lehiaketak badauka bere irabazlea, Gorka. Hala da, begira zer bidali digun hartzaintza erabiltzaileak. Ez dugu irakurriko, ez ditugulako estupak nahi estudio honetan. Dena den, zorionak bidaliko dizugu saria zure arkauteko etxera. Hala da, martxoan ere lehiaketa badaukagu eta saria hau bezain ikaragarri eta polita. Wow. Martxorako lehiaketa molde berria ipini dugu abian. Zer egin behar duzue irabazteko? Egin zaitezte Facebooken Beranduegiren jarraitzaile eta Iriarte Jauregiaren argazkiaren azpian jarri iruzkin bat bertarako plana tokatuz gero zer egingo zenuketen, azalduz. Moztu! Dena den, lehiaketa mota hau berria zaitiro hitzen, ez? Murrizketak. Aipa, hostia, hemen ere bai.
Astunetako azala, berte reformari eman diogu. Mikel Garziak erreportajean primeran azaldu du. Nolako eskola, halako gizartea. Ikasle hotzanak ezin ditu Pepek, maila ekonomikoaren arabera ikasiko dutenak, aniztasuna batere erresperatu gabe. Manifestaziora joan aurretik irakurri beharrekoa. Bestalde, Igor Ijurra elkarrizketatu du Reyes Ilintxetak. Ijurra Iruñeko Orfeiko zuzendaria da, eta Estatu Batuetara iritsi den talde amateur horren lan profesionala bistarazi digu. Zentral nuklearrak, oharkabean pasaren ikerketa bat ekarri digu Pello Zubiriak Neturbilen. Frantziako Segurtasun Nuklearreko Institutoak eskatutako ikerketa bat da eta zera aztertu du. Frantzian zentral nuklearretako istripu larri batek ze kostu ekonomiko izango lukeen. Erantzuna, Frantzia kiebra egoran utziko lukeela. Segidan, Josemi Zumalabaren bizitza kontatzen duen bideoa. Josemi Zumalabe Goenaga Donostiako familia euskaltzale eta abertzale batean sortu zen, 1950ean. Frankismo garaiko ikastola klandestinoak ezagutu zituen haur txikia zela, eta ondoren euskaldun arduratuen ekimenez sortutako Santo Tomas Lizeoa. Giro hartan eskolatua izateak ernatu zion bere bizitza osoko funtsa izango zuena. Euskararen, euskal kulturaren eta oro har, herrigintzaren aldeko jardun nekaezina. Eskubiaren erburuaren atzazalu zepuntadun horren. Borroka horretan oinarritu zuen hain zuzen, bere biziera, pentsaera eta ibilbidea. Ire kantu maitatuenaren margoa estaliz eta esku. Taldeko gizona izan zen Zumalabe, eta taldean eman zuen onena. Euskal prentsa balioestea eta indartzea izan zuen erronkarik garrantzitsuena. Jose Mari Ostolazarekin batera, krisirik latzenetik atera zuen kaputxinoen garaiko zeruko argia aldizkaria. Inguruneak prentsa elebidunaren alde egin zuenean. Abiapuntu hartatik bertatik lortu zuen, taldean beti ere, gizarteak euskal prentsan sinestea. Egunkari baten aldeko ilusioa eta beharra piztea. Hura izan zen Euskaldunon egunkariaren hazia. Eta Zumalabe bera, proiektuaren alma mater. Euskalgintza, naziogintza eta herri mugimenduak izan zituen pentsamenduaren oinarri. Ire kantu maitatuenaren margoa estaliz eta esku. Minbiziak eraman zuen 1983an. Atzazalu zepuntadun horren, ezker biozkadak isileraziz.
Kaixo eta ongi etorri beste astebetez ere webguneari egiten diogun errepaso honetara. Beti bezala dokumentalarekin hasiko gara. Bolivia zutik. Unai Arantzadik egindako lana da mundu bat erakundearentzat. Eta bertan ikus daitekeenez Bolivia aldatzen ari da eta Evo Moralesek 500 urteko kolonizazioari amaiera eman dio. Era baketsu bezain demokratikoan, Amerikako historiako lehen presidente indigenak guztiek egindako konstituzioa atera du aurrera. Bertan, hain zuzen ere, herri indigenak onesten dira, eta horrez gain, eskubideak ematen zaizkie. Zein gehiago iraun animaziozko film laburra ere jarri dugu webgunean. Gregorio Muñoren lana da eta sari asko irabazitakoa da. Ez pentsatu umeentzako marrazki bizidun sinpleak direnik, kontatzen den historia benetan gogorra baita. Utzi pakean! Badator! Ea, zeina gehiago iraun! Bai, zeina gehiago iraun! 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 Horrez gain, Solasaldien kanalean 3 bideo berri ere gehitu ditugu. Josemi Zumalabe Fundazioak antolatutako 3 mailinguru dira. Hauek dira mailinguruen 3 izenburuak. Mugimendu sozialak eta prestakuntza, Euskal Esparru komunikatiboa eta kapitalismoak badu alternatibarik. Solasaldien kanalean gogoetarako materialarekin batera aurkituko dituzue. Eta honen bestez, Antonio Cancelorekin uzten zaituztegu. Eroski eta Mondragon Kooperatibako presidente ohia da bera. Besterik gabe, datorren asterarte. Dificultades que estamos atravesando, no me preocupa la gente que pierde su casa o la gente que no tiene que comer, me sentiría poco humano. Pero con decir que no es justo y salir a la calle con una pancarta no resolvemos nada, ellos van a seguir viviendo ahí. ¿Qué tal si les hacemos una casa? Creo que es cristianismo, pero creo que es humanismo. Y a veces no soy capaz de encontrar la diferencia. Euskal Herriko multinazional ezagunenetakoa eta bertoko enpresa talde handiena da Mondragon Kooperatiba. Hango eta Eroskiko presidente izandako Antonio Cancelorekin hitz egin du Miguel Ángel Elustondo kazetariak. Ay, esta es la cuestión, es que hay que dar el paso, es que nos hemos quedado en la reivindicación por la reivindicación. Siempre alguien nos va a tener que resolver nuestros problemas y este es un error profundo. Los problemas los resolvemos nosotros y a lo mejor nos ayudan. Y esto es lo que pensamos, que la mayor parte de la gente cree que el entorno le determina. No, porque por encima del entorno estás tú. Entonces tú percibes esa invitación. Compra, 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 compra. Tú decides, bueno, ahora estoy yo y yo decido si compro o no compro. Es que estamos en esa cultura de que siempre el culpable de lo que nos pasa es otro.
A mí hoy no me importa decir que es lo mejor que salven a los bancos. Fíjate que es poco popular. Porque todos los recursos se generan en la capacidad competitiva de las empresas. Y esto hoy no es fácil decirlo, ¿eh? No es fácil decirlo. Mira, hombre, pero no todos los empresarios son honestos. Claro, ni los fontaneros, ni los médicos, ni los fotógrafos. Pero hay muchos fotógrafos, la mayoría son honestos, y la mayoría de los médicos son honestos, y los empresarios son honestos. Xavier Siberia, txirritan baino pankiagoa zen. Harri bertsolari, Arabako bertsolari txapelduna. Ze Arabakoa? Euskal Herrikoa! Ados jaun Andreok, 2019ko Euskal Herriko bertsolari txapelduna Harri López de Abetxuko, Josean. Bai, Xavier, finalearra ikusi diuta zorionak eta berezitako txapelduna, Lenda biziko aldiz, arabar bat jantzi du Euskal Herriko txapela gainera eta harrigarria izan da. Bai, beste guztie poto inditek, baina horrek etzio mehitu ikentzen, Auskalo, Xavier, ibertxota zeitu bauan. Josean, lotxagorrituko nauk, Bai, Xavier, kantu bertxo bat, venga. Ez nirea ez jaun Andreok entzun dezagun txapeldunaren agurra. Behondeiala Harri, Jesus! Sei gusten zauz bizotza? Ebeitu, marrazki bizigun berri batzuk. Marrazki bizidunak? Eta euskaraz, zer dira, ete baten, ete behirun 11. Zai, motel, hasi beste ikestekin. Jo, bertsolariak jebi dira, Baina kortatalizazo bai bintzat. Ni batzuetan ez diet den ulertzen, baina egunen batian bertsolaria izango naiz. Zer esan nahi du ez takuruko? Ez takuruko. Zertzakit ba. Usteik gaixoik esan nahi dira. Gaixorik? Naski, prefosta. Bertzo bat. Bai, bizotza. Segende pillo, Javi. Kaixo ze modu zaude, neskatxalaztana, zuzara diruakin, ordaintzen ez dana. Sartuko izut erdia, sartuko izut dana, metro terdi neurtzen dituen buztana, metro terdi neurtzen dituen buztana. Gaur nere bizitza berriaren lehen eguna izango duk. Sentipena zaukat gaurko gauarekin. Ego haizea zebilek. Harina sentitzen hau kibiltzen. Osteguna duk. Inik aurkeztuko zizkidak bere bi pixukideak. Eta Laurok musika talde bat osatuko diagu. Ni abeslaria izango nau. Para pa pa pi pa pa, para pu,
para people need no more. Aupa ini. Apa Harri, ze ordutan gehatu atxupa? Barkatu motel, pentsatzen jakan ez den torrela, eta beti berandu, Beno, kaina batera gomidantze haut, Venga. Hauen dios, Bueno, gaikiro ederrazeok behintzat, Tira, goizek esateun bezala, kore pixka faltazakok, baina ez zeo txarra. Hoixe. Ze, etorren ditu baire pisukideak. Nola ditek izena? Pego eta goiz. Ta bai, hemen dizabiltzak, behitu, antzatoztik. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. Gaur baietz busti. I'm too sexy for your party, too sexy. Boa, motel, ederra zaude potxoka horiek, Bai, ta jatorra ditu. Gainera jatorrak, erra zaudeki, ez ala? Bai, jatorrak. Ze jatorrak eta ze jatorra ondo. Puta barra jatorra baituk, baina erra zaudek, ala? Ikezdek ostik entenitzen, Ibai ez dukela hostirik entenitzen. Nik esatiat, kristonado dela potxoka horiek, kristonat! Alperri deki. Bueno, esateitek lehen impresioa izateala garrantzitsuna, ta zaiaua irintzat natual izaten, Bai, motel, lasai. Por cierto, ialaiz ode toaleten poteo zua gainea botaduna. Ode toaletez, Neraitaren kolonia hartu diateta. Sekula ez du jakiten tigrean saltua noiz egin berden. Haupan eskak, akordatzen, uniko lagun bat aurkeztu behar nizuela, hementxe, Harri, pataterua. Haupa Harri. Bego, bizkaitxarra, eta goiz, naparra. Haupan eskak. Usaingo xue behintzat bedeko xu. Ase lurrin sarkorra. Ze, hortzeun gauin, ia ligatzen dugun, magiko? Ongi, Ostia, azken aldia aitari kolonia kentzen dio dana. Nahi duzu ez zerbait? Boti jarriko gu? Bueno, eta ze musika klase egingo dugu? Guk ensaio batzuk egin dugu, eta roka edo jotzen dugu, baina melodia asa. Taik, Rodolfo Langostino, zer daki jotzen? Ni jotzen gutxi, baina roka saietan zera banan. Betxu! I'm breaking rocks in a hot sun. I want the lower. I want the lower. I needed money 'cause I know. I want the lower. I want the lower. I left my baby and it feels so bad. I guess my race is wrong. She's the best girl that I ever had. I want the lower. I want the lower. ¡Qué puto cerdo que el Harry este macho! Guaini, zure laguna jota dao, Diamante brutua. Brutua behintzat bai, ta gainera gauzoan, titita purdiei begira. Ze kontu gauzeate, Haimozak ez gaituk, Bueno, zeiru ditu zaizue, kontrataute? Ez dakit ma. Barkatu, oso gaizki nauk. Etxea launduko diau. Ez, bakarri joango nauk. Bi pausa zuzen ez dituk emanta, nun biziaiz? Eskarrik asko lagunak. Ikusiko duzue, kriston taldea egingo dugu. Laiten euskal herriko guztietan ibiliko gaituk. Gora gutarrak, ostia! Ikusi mendizaleak.
baso eta zelaiak, menditonton gainera, igo behar dugu, Hau petardue. Olako akurerrin karrikan uste ditugu. Aixinik egon nahi, hostie. Ostia, hotza egiten du hemen, Bai, kristona motel. Bueno, behintzat Euskal Herrian horretan irabazten dugu, Gazteita hotzena. Bega kantatu nirekin. Bai, gainera koruk egingo duzuguz. Bai, hostiak. Euskal Herria! Eta zizelduko. Euskal Herrikoak hemen menditontorrean Euskal lurre artean begiak zabaldurik bihotza erretan hain ederra, hain polita da gora Euskal Herria Zer egin behar duzue, sari... Zer egin behar duzue, bada? Sari... Zer egin behar duzuen lehiaketa zoragarria... Zer egin behar duzue, sari zoragarria irabazteko? Ba... Irabazi. Zer egin behar duzue lehiaketa... Hostia, macho! Hauelio! Zukutrago bat behar dut. Sortu da sortu. Ia izi. Bildu gara, bildu. Hau da, hau. Ni toma, ingo nuke toma faltsu delako bat eta azpian ipini. Zure toma faltsuak enkarguz. Bost. Basan garaia. Epizio desageratu. Basan garaia. ¿Qué haces hoy?